Egun ondenoi atera jogun, feri egunai grazia, naizta itzaltsu dagoen plaza, itza berpizten hasia. Orain artean genun besota, zangoen akrobazia, baina bersoak eskatzen digu, garuneko gimnasia. Baina bersoak eskatzen digu, garuneko gimnasia. Sarri askotan prestatzen dira, marka onaren pozean, buru belarri aleginduaz eta denbora luzean, eta Julio Garrazoi zeukan buruana aipatzean, gorputz indarrak zer balio du buru indarrik ezean, gorputz indarrak zer balio du buru indarrik ezean. Ez ze orduan aizkora kolpek ez dira hain seguruak, eta orduan balantza egin oidu norbere inguruak. Bentaka luke personak eta zer esanik ez munduan, baldin orekan baldin baleude, gorputzak eta buruak. Baldin orekan baldin baleude, gorputzak eta buruak. Lesakan eta feri egunez, aizkorak badut dira, etortzen denak berai begira, gozatzea ere desira. Gaurko honetan horregon gera, ikuskizunai begira, eta betikoaren ondoan gazteak agertu dira. Eta betikoaren ondoan gazteak agertu dira. Hasieratik enbor gainean, aizkolarik genituen, eta biztan da esparru hontan, zein indartsu diarduen. Bai baino gero aitzazu urrak, nizen bat harritu nauen. Bizkar gainean munduko bola nola eramaten zuen. Bizkar gainean munduko bola nola eramaten zuen. Arrazoi dezuta eman digu, adibide bat sakona, lepoan bueltan arribolakin, horraritu da gizona. Etenik gabe bueltak emanaz, arriai arata ona. Ola ez dago konpontzerikan lehen erdiero dagona. Ola ez dago konpontzerikan lehen erdiero dagona. Erotik zerbait daukagu hemen jaioaren ordainean, eta mundua jarri dezadan berriz ere min gainean. Politikoak ta herrixea, beltzean ta urdinean, batzuk mundua oinpean dute,
besteak bizkar gainean, batzuk mundua oinpean dute, besteak bizkar gainean. Ta antzekoa izan liteke, bi gazte hauen trantzea, zer dotorea mugerza eta txikiakin aritzea. Batek abizen sonatua du, bai aizkoran larretxea, ta goiak berriz amestuko du, noiz baiten goia jotzea, ta goiak berriz amestuko du, noiz baiten goia jotzea. Txikia eta mugertzak dute aspalditikan nibela, ezaguntziren hemengo plazan, bai baina gaur dena dela. Larretxea eta goia ondoan, laguntzaile zituztela, ez duzuelan makala egin, eta bejon deizuela, ez duzuelan makala egin, eta bejon deizuela. Pankartatzeko adiskideak, orain behar azpimarra, irudikatuz askotaskon, sufrimentutan negarra. Hainbat urtean etor daitezen, egiten da deia darra. Zein tristea den hemen urtero, horrela jardun beharra. Zein tristea den hemen urtero, horrela jardun beharra. Aldamenean dagon pankartak nerire zerbait esan dit, ta nahiko nuke berso txiki bat, nik sortzea hoien gandik. Barreiaturik nola dauzkaten, bai hemendik ta bai handik. Lesakan plaza iruki honek, borobil ezin oraindik. Lesakan plaza iruki honek, borobil ezin oraindik. Uka ezina hainbat gobernu, ere aldatu direla, baina guztiak egiten dute beti antzeko papela. Aitortu gabe euskal presoak baituta dauzkatela, ta oraindik ere esaten dute demokrazian gaudela, ta oraindik ere esaten dute demokrazian gaudela. Ikusi nahi dun personak behintzat, pankarta bat du begitan, eta bihotzik baldin badauka, mingarri zaio egitan. Demokrazia hitza naiz eta ez zen idazten izkipitan. Definizio desberdina du,
segunta zer hiztegitan, definizio desberdina du, segunta zer hiztegitan. Baina aldrebez ulertzen bada, hortik goidator naspilea, ia noiz baiten izaten duen, ark esanai bidibilea. Eskertzen dugu behin eta berriz, hemen biltzen dan kuadrilla, ta urteroko ametsa da hau, azkena izan dadila. Ta urteroko ametsa da hau, azkena izan dadila. Neri besarkada bidaltzea, ala gintzen dit senak, naizta hemendik kartzelara ez ditugun bide zuzenak. Bi Mikel, Igor, Maginta, Ibon, ikusten ari zenak, argazkirikan ez jarri arren, badauzkazue izenak. Argazkirikan ez jarri arren, badauzkatzue izenak. Azaroan azkenean, famatu lezaka, etortzen ez zanari, ezin zaio barka. Gaur ere jendez bete, sekulako marka, zer ikusi erosi, hemen ez da falta, egun pasa egiteko aitzaki aparta. Egun pasa egiteko aitzaki aparta. Aukera eskaintzen du lesakan feriak, jausten diren garaian osto orlegiak. Taitortuko dizkizut nik zuri egiak, lehen erosi ditut antxe eseriak. Kantzontzilo pare bat eta galtzerdiak. Kantzontzilo pare bat eta galtzerdiak. Ferian erostea askon eginkizun, gehiagok egingozun, ez dakizun. Orain galdetu behar, petral edo lizun, nola erosi dituzun, zeu gaipatu dezun. Probatuta edo gabe erosi dituzun, probatuta edo gabe erosi dituzun. Berdin du kantzontzilo galtza zein txaketa, nik beti bilatzen dut ele etiketa. Nere kantzontziloak handauzkat gordeta, artilledunak dira jira eta buelta. Nere herrian hotza egiten du eta, nere herrian hotza egiten du eta. Zugorritiko hotza nunbait baretu nahi, ta prendak erosteko lesak altzeko zai. Probatu gabe gauzak
erosteko ere gai, baina ele izkiaz kontuz fiatu ai, laburra izan zeikek luzea ere bai, laburra izan zeikek luzea ere bai. Nik nahi nuen gauza zen saiestea hotza, ta bai arriskutsua elearen hotza, baino egingo dizut nik zuri aitortza, emea ere izan liteke arrotza, batzutan mardula da ta bestetan motza. Batzutan mardula da, ta bestetan motza. Neurri kontuan badu, arrazoi askarrik, baina erosketatan baote indarrik, nik ez diot bilatzen erostun sugarrik, ifarraldean ele azpimarra nainik, dena ez alda izango elea bakarrik, dena ez alda izango elea bakarrik. Badakizu Sebastian, zer den generoa, bakoitzak erosten duten plumiferoa, ML, XL, bata zein zeroa, naiz gaur atera duen jaize egoa, nik desio dizuet negu bat beroa, nik desio dizuet negu bat beroa. Negu beroa noiztik da Euskal Herrian, Hotza izaten dugu sarritan gerrian, eta baretu behar aldegun neurrian. Hotza aurten datorki ikaragarrian, pentsa gorritin jada egin duen urra, Gehiago egingo dula da honen bildurra, oraindik ez zuri elosta gailurra, bada ez bada aurretik pilatu egurra. Egurra eta pospoloak etxean badira, negua pasatzen da behar den neurrira, etxean goxo leiotik begira. hola ibiltzen gara gira eta bira, eskerrak gaur feritan euzkia dagola, Ez palego ere askori etziona jola, baino euriarekin ongi pasa nola, bakoitzak hartu behar neurrita kontrola, batzuek erropa eta besteak tragoa, feri egun batean ez da raroa, bakoitzak izaten du hor bere gogoa. azkenean berpiztu zaigu azaroa, guk ere trago txiki batein beharko dugu, Lasai izango dira gehienak testigu, momentuz bi eskuak patrikan ditugu, baina behar danean ateratzei-tugu. Hauxe izan da hemen hitzaren jolasa, hemen aritu gara gu hitz eta jasa, honekin agurtzen dugu Lesakako plaza. bien partez musu bat eta ongi pasa.
Baitxua zerratia du. Da, el premio igual. Hore baitu premio gehienak aragitatu. Lehenbiziko premioa 4,9 Jose Antonio Igoa. Bigarren premioa 8,5 Unai Mendiberri Aldaz. Hirugarren premioa 9,8 Jon Muñoa. Baina hasiko gara zaldilekin. Lehenbiziko premioa 2,7 Fernando Fagoaga. Bigarren premioa 1,3 Maria Jesus Maia. Eta hurrengo guztiak ekarri numero eskutan, favorez. Hirugarren premioa 1,5 Aitor Arozena. Larrebe horretan lehenbiziko premioa 1,1 Marisol Otxoteko. Bigarren premioa 2,0 Patxi Balda.
Hirugarren premioa bat bi, Marisol Otxoteko. Otxokatan lehenbiziko premioa bat bederatzi zazpi, Jose Luis Oronoz. Bigarren premioa bat zazpi, Miguel Ángel Etxepare. Lehenbiziko premioa 2-0, Jon Iturbide. Bigarren premioa 2-5, Jose Ángel Zubiria. Hirugarren premioa 2-0, Joseba Irigoyen. Horitan, lehenbiziko premioa 1-5, Jaime Etxegaray. Bigarren premioa 1-9, Jose Luis Oronoz. Hirugarren premioa 1-6, Sabino Korta. Artaldetan, lehenbiziko premioa 3-0, Miguel Ángel Etxegaray. Bigarren premioa 3-9, Marcos Etxabide.
premioa 307, Francisco Fabián Altugaray. Bueno, eta hau zaurri horrela. Bizitzaren ari jekaz lotu dozuz, zabaldu ziren zauri handita txikizek. Apurke zarratzen joan dire, puntuz puntu josi zenduzen guztizek. Ari asko gaz lotutako harimien, mila esatigaz egindako trajien.